betetzen 11 malabaretan, adi humorez saioa hastera doa, adi humorez saioa hastera doa. Pilota pumpa zorozta plastekos jaso, pilota pumparik abesota mano, gorputzera pumpa, alda pumpa irez, trinkoeteko tarkean ala beharrez. Pilota pumparik abesota mano, pilotan puparez salsat, gaur humoreare eta paiaso legez, hasia txaloka musaka pumparik. Eguerdio, Nabadiño, zer moduz? Ostia, koplatzen duela. Zer moduz, ongi? Berriro eskatuko dugu favorea, mesedez, hemen eseri alzarete? Bai, baina eseri, itziar. Bale, eskatzen ari zara. Norbait gehiago hemen eseri nahi du? Inork ez, hobe ikusten da hemendik, benetan. Ez du zuen nahi, ados. Bueno, norbaitek ezagutzen du Pumpairez hemen. Bai, badakizue zer esan nahi duen Pumpairez hitzak. Zer da Pumpairez? Bolea? Ez. Botea ematen duenean eta eskurdia bezala, goitik ematen diozunean, bai? Hori da Pumpairez, bai? Era desoreoso batetan ematea pilotari. Gaur, normalean, gure taldean, bi musikari gara, June Gabarain eta Xabi Solano, bai? Txalo bero bat, favorez. Ez nebeltzako Xabi Solano gaztetua, hemen duzue. Bestetik, Xabi Fernández, ni Antoni Irarte eta Maria Blanco, gaur ez dago gurekin. Aurreko gunean Bilbon egon ginen korrikan eta beste partaide bat falta zitzaigun. Ama etorri zen gu ikustera, galdetu nion zer moduz ikuskizuna, berak esan zidan duina izan zela, baina gero esan zidan ea ez duen nahi funtzionario izatea. Eta paiasoari egitea uztea, bai? Egia nik esan niola, betidani txikitatik jakin izan dudala jainkoak aukeratu nahuela, bai? Zerbait garrantzitsua egiteko. Nire lehenengo lorpena izan zen nire aitaren barrabietatik atera, eta 1.000.000 espermatozoidetatik ni iritsi. Gero laugarren DBH-en, 61 ikasle ginen, eta 5 pertsona errepikatu genuen, ni haien artean. Eta azkenik nire lorpen handiena, selektibitatea. Nork gainditu du hemen selektibitatea? Altsaskua, beldurri gabe. Eta nork suspenditu du selektibitatea? Zago inor? Bueno, Nafarroan ikuste 20.000, 10.000 ikasle ginela eta bakarrik 3 suspenditu genuela selektibitatea. Ni haien artean, bai? Jainkoak aukeratua, ni. 4,88 atera nuen, irakasle kabroi batek esan zidan erreklamazio bat egiteko eta nota igo zidaten. 4,89 ia bosta. Eta FP-ra joan nintzen. Berez ni administraria naiz, administraritza ikasi dut, beraz paiasoaren egitea ez dakit nirea den, beraz, segun nola dijoan aurten, nire amari kaso egingo dut eta funtzionario egingo naiz, egingo dut oposaketaren bat, bai? Bueno, hasiko gara Pumpairezekin, ni etorri naiz jende animatzera, ez dakit lortu dudan, Itziar, esan diazu eseri bat zinela, eta oraindik ez zara eseri, kafearekin, ira hostia, eseri, favore. Venga, beste bi, eta jokin baitare, norbait gehiago berriro, hemendik flakofonki esate dute, badoa, zelapira, venga, pues nada, agur. Orduan, elkarrizketak, humorea egiten saiatuko gara, kostiente gara, ostirala dela,
atxaldeko 3:30, nik ja kakagura izan dut, igortuta nago, ez dut dutxa eman goizean, beraz, ulertzen dugu zuen egoera, bai, atzotik gaude hemen. Beraz, hasiko gara eta aurkeztuko dizuet gure gaurko aurkezlea. Txalo bero bat, favorez, Sabin Fernandezako. Haupa, Agadiño, zemuz geha? Bai, bueno, erdizka ez. Nabaritzen da, nik gaur etorri naizela, batzuk hemen atzoti zaudetela, nabari da. Bueno, beste saiakera bat ingo nuke jendea gerturatzeko, baina nik uste dut alperrik izango dela. Beraz, aurrera egingo dugu, pixkat berandu ere hasi garelako. Bueno, nire izena Sabin Fernandez Zubeldia da, ez da Xabi. Sabin Fernandez Zubeldia naiz, badakit, PNV-ko izena da. Agian ez nuke etorri behar, gazte topagunera. Baina, askotan gertatu zaitori, galdetzen didatenean, ze beti nire N horrek sekulako arazoak ekartzen dizkit, nire bizitza hankaz gora jarri du. Nik beti pertsona berri bat ezagutzen dudanean, egoera igualtsua da, ez? Haupa kaixo, ni Patxi, haupa Patxi, ni Sabin. Ah, Xabi, ez, Sabin. Ah, Sabin orduan, ez, Patxi. Sabin, isa eta N-erekin, eta orduan esaten du, PNV-koa. Ai, Patxi, zu normala, Patxi. Ba ez, esplikatzen diot, nire aitagati dela, Sabino Fernandez, Asturiarra, bera, nire aitonagatik, Sabino Fernandez, Asturiarra, ura ere, mehatzaria, soy minero, eta nire birraitonagatik, ura ere, Sabino Fernandez, ni laugarrena Euskal Herrian jaio nintzen, pixka bat findu zuten izena, eta horregatidak nire Sabin. Patxi? Ze, klaro, Patxiri esaten nion, zure izena nondi dator? Patxi. Ez da izango Francisco gatik, Patxi? En fin, beti N horrekin problema askorekin. Ze euskarak dana zailtzen dit. Izan aditzaren, orainaldiaren lehenengo pertsona singularrak dena izorratzen dit. Ni Sabin naiz. Bai? Ni Sabin naiz. Ni Sabin naiz. Ni Sabin naiz. Ni Sabin naiz. N gehiene berdin minus N. N bat hor galdu egiten da bidean, eta ni Sabin naiz bihurtzen da ze Xabi. Ze Xabi? Ez, Sabin... Ostia. Pentsa telefonoz, hau oso argi ikusten da telefonoz, nik deitzen bali madiot norbaiti, apakaixo Sabin naiz, ze Xabi? Gabon, barkatu, mai hartzeko Sabin naiz, ze Xabi? Amarekin ere pasatu izan zait, hau, Amarekin, amari deitu da, ama, Sabin naiz, ze Xabi? Ama, zenbat seme dauzkezuzuk Xabi izena duenak. Bueno, ba ez dit inoiz garbi erantzun, eta zalantza horrekin geratu naiz betiako. Baina, bueno, aurkezpenak eginda, ez dakit enteratu zareten, hemen egonda atzotik etzineten jabetuko agian, atzo, Artemis 2 izeneko espaziontzi bat ilargira bidali zutela. Batzuk hemen gazte topagunean, eta beste batzuk ilargira bidean. Ez dakit, bueno, ez da inain diferentea ere, ez da? Uste dut espaziontzian nahiko espazio gutxi dutela. Eta hemen atzoko kontzertuetako irudiak ikusita, horre ere nahiko astronauta ibili zineten batzuk. Komunetan ere ez omen dago intimitatea handirik, esaten zuen atzoko astronautatako batek, hemenko komunetan ere, bueno, dutxetan eta, bueno, etxean baino intimitate gutxiago dago, hori bai. Eta, bueno, ordu batetik aurrera hemen ere gravitatearekin arazoren bat izango du bakarren batek. Beraz, esan dezakegu, ilargira joatea edo gazte topagunera etortzea antzeko izan daitekela, bietan kriston viajea ingo duzuelako. Beraz, hori ere esan da, ilargiarena esan da, albisteak eman dizkizuet, Antoniok esan bezala elkarrizketak ditugu. Eta gaur elkarrizketa bat baino gehiago prestatu dugu gainera. Hasteko musikari batzuk gonbidatu nahi ditut Oholtzara. Atzo gauean hemen kontzertua emandakoak. Lotan geratu dira, hementxe izan dira gure zain, eta oraindik bizirik daude. Beraz, txalo bero batekin, igoaraziko ditut, eskabidean taldeko Niko, Leonardo eta Imanol Olague.
Txalo bero Dena, bat! dena, dena, arazoak dira. Beti, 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 dantzazu eska. Dena, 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 arazoak dira. Beti, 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 eskabidea. Eseri, mesedez. Atxaldeon. Ui, Ostra! Bai, eske, bizkat, hankau, baso bat. bai, hankau, baso batekin jarri dugu. Erortzen bazara, puf bat jarriko dizut. Jazte horrela, ongi nago. Baina, eskerrik asko, naizi, niri jartzagatik horrelako aulki bat, 40 urte ditut, eskertzen da, ai, horrela ja beste itxura bat. Arratsaldeon, mutilak. Arratsaldeon, Sabin. Hori da, Imanol, zemu zaudete? Zemu zaudete momentu honetan, atzo kontzertua eman, gaua ezagin nola izan den, momentu honetan nola zaudete? Ni ongi. Ongi. Bai? Bai. Oraindik ere Oso ongi. indarrez? Indarrez, oraindik? Bai, oso ongi. Taldeko beste batzukan daude, piparragoak daude, Bai? atzo pasatziren pixka bat, Bai? eta orain umorea ez dute inona, Izenak ez ditugu esango, ez? ez da behar. Gaizka, Oier eta Garatea. Bai. Bueno, jakin Ez zuten dudanagatik, igo nahi, beraiek. gainera zuentzako ez da bromatako topagune hau. 10. urte hurrena, betetzen ari da eskabidean nola bait gazte topagunean. Bai, lehen kalkuloak egin ditugu eta lehenbizikoa izan zen Laudion, duela 10 urte, 2006an, así que... Eskabideanen lehenbizikoa. Bai, gurea. Eskabideanen lehenbizikoa. Zuek aurretik ere etortzen zinete, baina holtza gainean, ez, Imanol? Ze diferentzi nabaritu zenun 2006an, igo zinenean lehen aldiz? Ni nintzen etorri. Imanol ez Ara, zegoen. paniko, Leonardo, Justo. zu igo zinenean. Ongi, bi eszena toki zeuden eta txikian jo genuen, eta autobus magikoarekin jo genuen, beste hainbat talderekin jo genuen, eta esan genuen, ostia, zer imentxotako kontzertuak, ze guapo. Eta 10 urte ostean, hemen jarraitzen dugu oraindik, así que... Eta nola aldatu dira gauzak, 10 urte hauetan? Buah! Ile Imanol, urdinago... zu Ez zeun den oain dala 10 urte, orduan ez egin, puf. Niko keratzen du. Justo sartu ditzen duela 10 urte. Osea, justo galdu nuen egon topagunea, baina beste Topagunea eta guztiak... gero, sartu zinantzu. Gainontzeko guztiak egon. Bai, beste lauak egin ditu. Niko nola aldatu da. Lehen enuen mototxik, beste batzuk ez dakit, altuagoak ziren ez, esan behar nuen, baina ez, ez dakit, aldatu da fizikoki, eta baita ere gure izateko modua estenatokian, segurazki, taldean, dena, bizitza aldatu da, ez? Bizitza aldatu da, bai. Garestitu da, Garestitu da bizitza. hasiko gara filosofeatzen. Bueno, orduan jar gaitezen ja garesti dagoen garai honetan, 2026an, Abadinora etorri zarete, atzo kontzertua, zer moduzko giroa egon zen, nik irudi batzuk ikusi ditut, enitzen bertan egon, baina esan diate oso ondo egon zela. Bai, oso gustora egon ginen. Oso gustora. Ordua oso ona zen guretzat ere, eta gogotxo etorri ginen, eta horea hemen jotzea, eta oso pozik, ezakit jendea, eta gozada bat. Mundu guztia hor dantzatzen, eta irribarreak, ikuste dituzunean irribarreak publikoan, eso es gozar. Abestiak abesten, jendea, Bai. Ikusi Gainera dut, karpak egiten du horrelako soinu efektua dela, pues jendearen abotsa, osea, joaten dira, como, eta entzuten da askoz gehiago. Ematen du jende gehiago dagoela. Bai, osea, Zarataren gatik, zarata gehiago egiten du guregan, bai. Gustatu zait, esan duzula ordu ona tokatu zitzaigun. Bai. Ezakit musikari batentzat, zein dan ordu ona. Niretzat podcast bat egiteko onena, hau, 3 erdiak. Hau baino beranduago ja, 40 urterekin. Baina musikari batentzat, zein da ordu ona? 12 oso ordu ona da. Bai, guretzat bai. Guretzat 12ak da perfecto. Segun eta noiz hasten den dena. Claro. Ez? Baina ez oso berandu, ez oso goiz. Beti jaialdiaren edo zeraren erdian, erdigunean. Erdialdean egotea ondo? Pues afaldu, pues pare bat ordu eta jo. Hori da Por cierto, afaria hango batzuek eman ziguten afaltzea, zosongi afaldu genuen, mi esker zuei ere bai. Eta hori. Mi esker. Txalo bero bat, afaltzen ematen duten horiei. Oso ondo. Bai, jan behar da. Jo, jan behar da. Ongi jan genuen. Ze hau ere ez dakit ilargiko espaziontzian doazenak bezala, janari solido gutxi, likido gehiago, izaten da hori ere. Nik ez dakit nabaritu duzuen 10 urte hauetan, publikoa ere aldatu dela. Nik bai ikusten dut aldaketa, egia da, nik urteetan atzerago joan behar dudala, baina estetika nik ikusten dut asko aldatu dela, gazte topagunean.
Bai, Bai. bakeroak, Bakeroak lehen ere baziren. Baina askoz ere kolore gehiago ikusten da. lehen dena beltza. Dena, hau anitzagoa da. Lehen gure garaian LGTBI kolektiboko kideak ez ginen existitzen. Ni gogoratzen dut ez dela, ginen unikornioak bezala, bai? Gaur egun aldiz orionez, hori ja beste pelikula bat da. Hombre, aurrera doa, 10 urte pasa dira, esan nahi dut, ez da... Guk hori pentsatzen egon nintzen, ze gure garaian usten genuen gauza asko ondo egiten ari ginela, aurreratu genuela, garai hortan ni gogoratzen dut 2004an adibidez itsasondon gure herri ondoan topagunea egin zenean eta orduan dena ondo egiten zen. Baina, claro, 20 urte beranduago begiratuta, ez ginen hain ondo egiten ari, gauzak asko aldatu dira zorionez. Esan nahi dudana, agian oraindik ere aldatzen joango dela guzti hau. Seguro. Badago lana egiteko oraindik, hori fijo, vamos. Beti egongo da, seguro eski, baina bueno. Adibidez, mugikorrak kargatzeko gunea. Ja. Nik hori lehenengo aldiz ikusi dut. Baina orain bateriak oso laster amaitzen direlako dira. Lehen zenuen telefonoarekin egon zintezkeen 3 egun. Eta karo, ez da gauza bera, egotea telefonarekin bakarrik deitzeko, WhatsAppa bidaltzeko, edo kontzertu bat, edo zure laguna tontakeriak egiten, eta telefono atera. TikTokak, pues, karo. Karo. Hombre, nik uste dut hor kontrolatu bartzarela, hemen. Karo, aste bali mazara kontzertu guztiak grabatzen, akao. Egia da guk Nokia patata bat eramaten genuela, eta botatzeko. Bota nahi dezuna egin dezakezu, 3 egunetan lokatzetan eduki, gero arroz pixkatetan sartzen zenun, konpondu egiten zen mogia. Snake jolasean jolasteko jokua genuen, ze gehiago nahi duzu. Ja, Tetrisa. Tetrisa ere izango zuen, igual, Igual izango zuen. Bueno, serio jarrita pixkat eta hola ja instituzionalki zer du gazte topaguneak beste jaialdi batek ez duenik. Hau, galdera hau, Imanol Olaguentzakoa. Ezakit, oso giro ona ikusten da, jendearen artean, rollo superona, ezakit, ezakit. Hori, basikamente hori. Igual beste lekuetan, bueno, ere, beste kontzertuetan badago adin guztietako jendea, eta hemen gehiena dira gazteak, no? Osea, oso gazteak, gainera. Gazteak ez, oso gazteak. Bai, eta nabari da, daukatela, hori, kagula ere, bai, horlako... Pitera, ez? Bai, bizitasuna a tope, osea, gainera atzo lehenengo eguna, zenola dena a tope. Baina, bueno, seguro gongo direla horrela ere egun guztietan. Bai, seguro. Osea, que, baina ez dakit, oso giro ona, oso rollo ona jendean artean, oso. Jo, eta ere bai, ikaragarria da, olako herri batentzat, edo, bueno, lehen zuk ze itxasondo ipatu duzu. Bai, oso herri txikia. Beste hainbat herritan ere egon gara, eta, jode, mugitzeko gaitasuna, nola etortzen den jendea ona, juergara, hitzaldietara, kontzertuetara, mugitzera, antolatzera. Egitarau oso handia, luzea eta anitza, eta antolakuntza, vamos, impecable. Bai, denontzako lekua da, gu ere etorri gara, pentsa. Bai. Xabi Solano duzuelako. Xabi Solano, gaixoa. Txalo bero bat mesedez, Xabi Olanorentzat. Gaixoa. Haupa, Xabi. Ez da bromatakoa gure gaztetxoa. Zenbat urte? 21 urterekin. Bisaiak taldeko Xabier Olano eta gaixoari mundu guztia Xabi Solanorekin. Ez que ze txarra diren izenak. Nere NA bezala honek ere badu arazo bat. Lasai. Eingo dugu elkarte bat eta zerbait ingo dugu. Gazteak aipatu dituzu, adinak. Hemen, 30 gora, zeintzuk. 30 urtetik gora, besoa alkaltxa. Inigo, altxatu besoa. Gora, bai, ez? Bai, 30ak bete zituen duela hilabete bat. 30ko bat. Bai. Bat. Besteren bat ere bai, anatzean. Bueno, horko bat Jarri bai, zutik. ez altxako. 35etik gora ja, orduan, 0. Baten bat bai. Bai, kontzertuan, Bai, atzeko partean. zeko aduza, Bai, normalia, bueno, atzoko kontzertu izan zen bitxia, zelako badakizu matematiketan, bueno, matematiketan ez, musikan, crescendo matematika musika. Crescendo. Ba, al revés. Osa, Astrofisikan. bazegoen, zaharra edo heldua zen jendea, atze partean zeudenak, Zaharra esan du. eta aurrera egin ahala, pues, jendea gaztetze zen. Eta baina mundu guztiaren tokia zegoen. Bueno, eta dago.
Ondo, eta gainera ondo antolatuta, hori egia da, gazteagoa zarenean, ausartzen zara gehiago aurreneko filatara, eta gero pixkanaka, bizitzak berak eramate zaitu pixkat atzeko lerroetara. Komunak ere hurbilago daudelako, seguramente, no? Hori ere bai, komunak gertu izatea ondo dago, barra aldamenean, badazpa apoio bat izateko ere bai, garrantzitsua da. Eta mutilak, ze plan, hemendik aurrera? Justare ginen hitz egiten, ari garela pizkatorain animatzen, eta igual geratuko garela kontzeptu baten bat ikustera, o bueno, ez dakit, a ber. Suertatzen dena? Bai, bueno, ea piparrek zer esaten duten, daudela pizka bat. Bai, normala da. Ordu txarra da hau, siestak ordua da, orain bera egiten du, gero arratsalde erdian berriz hau. Ja, baina, bueno, erabakiak hartu behar dira, Sabin. Pazientzia auki. Nik galdera bat egin nahi dizuet, gonbidatu guztiei gaur, eta publikoari ere bai, ze karo, nik esan du 40 urte, gauzak asko aldatu dira, gure garaian mobilak kargatzeko gunerik ez zegoen, eta nik hau eramaten nuen, joaten nintzen leku guztietara. Hau. Hostia. Ez dakit, ausartuko zinateketen esatera zer den hori. Mai baten antza du, camping maia. Camping maila izan daiteke, hori da zure apustua. Maleta raro bat ere, pero Maleta raro bat izan daiteke, bai. Bai. Zer da? Lagunduko jazu montatzen. Vale. Ja nola aldatu diren gauzak, Hostia. Maia eta aulkiak. Toma ja. Museko maila. Mesedez, txalobero bat, nire mailari. Mesedez, nire mailari txalobero bat. Hau ez duzu ikusiko, gazte topagune batean, esertzaitezkete horre, Bai, kasi hobeto gara. Bai. Saiatuko gara. Hemen jolasten genuen musera, denetik egiten genuen hemen. Eta oso, bai, mantentzen da. Ez dirudio egonkorra denik, Egonkorra da. Ondo. Zuek ez zarete kanpinera etorri, ez? Ez. Lo? Lo hemen, baina eskolan. Zuek badaukazue BIP pasea. BIP, bai. Jacuzzi, piscina, hori, bai. Kanpingunean eta zaudetenak, bazaudete hemen, kanpinean, zer moduz? Lokatza? Lokatza zen eurritan daukagu, aurtengoan, gutxi? Bueno. Prakek diote, begira. Bueno, oso garbi, ez? Baina, astebururako denbora ona dator, ez? Eguraldi ona. Biharko, eguraldi itzela, bai, gaur ere ez duzu ikusi hori, baina oso ona dator, bihar temperaturak gora egingo du. Baina, bueno, hau ez da interesgarria, Gustatu zaizu emaia? Bai. Dauzkat hauntzak etxean eta hau hauntzaren kaka da, Ez da zer gertatzen. Bueno, holaxe utziko dugu. Txalobero bat eskabidean taldeko Imanol. Eta Nikorentzat. Ondo joan dadila. Utzi, lasai. Hau, ni honekin moldatzen naiz. Honek gainera dauka erdian zuloa. Sombrilla sartzeko, ez gaizki pentsatu. Osa, dauka zuloa. Nahi bali maduzue, bakarren batek erabili nahi bali madu, utziko diot, asteburuan, maider, kuadrilla, behar bali maduzue mai bat, merke, saltzen dut, Bueno, igual urrengo elkarrizketa hemen egingo dugu gainera. Nola ez? Bide, izan ditugu, hortxe, Imanolek duda eukidu. Zarrak deitu ditu, atzean jartzen direnak, eta bea hor dudan egonda sartu gazteen taldean edo ez, hortxe mugan. Orain gonbidatuko duguna, bai, gaztea da, benetako gaztea da. Eduki sortzailea, podcastak ere egiten ditu, eta niri ilusio berezia egiten dit, zebera nire bekaduna izan zen. Ni irratian lanean nengoela, bera bekadun izan genuen, gero super bekaduna izan zen, eta orain ja egan bakarrik egiten du. Ola zuek, esaten bali madizuet, agian bakarren batek ezagutuko du. Bergaratik dator gure Andrea González! Txalobero bat! Hemen eseriko gea, Andrea. Piskat aurrera begira. Hau da furgezia. Hau da la furgezia. Zer da hori? Furgezia, furgo parkinera juten dan jendia. Nik ez dut sekula euki furgorik. Ez da izan ere kasua bez, nik kanpin dendara etorri naiz. Zu kanpin dendara etorri zara, baina ondo prestatua. Bueno, hori zan helburua, baina kriston hotza itxen dau gaur.
Bueno, oin, lehen ez baina oin. Hemen norbaite jarraitzen du, Andrea, hola zuek, bere podcasta zartadia. Ez dakit bai, horratzean bai. Ikusi duzue, topagunera etortzeko prestatu duen motxila zarra. Zema jendek indau Anatzean, motxilia. bai, hori, bai, bera Zema da. jendek indau motxilia nire listiakin edo bideoakin. Zeinek erabili du, Andrearen zerrenda egiteko motxila. Atzo pila bat jendek esan zoztan. Akordatzen nahi zela, bueno. Baina, bai, jende askok. Eta jendeak ze arazo du, ze azten zaio jendeari ba? Jendea ez dakit, baina bergarakoei dana. Osea, dana da, literal, bakarrik sartzen dabe, lau kamiseta eta bi praka. Osea, importantia da dutxatia eta gina garbitzia topagunean zuek. Importantea da. Bai. Osea, bat ez be, jendeakin bizi bezalako, no? Claro, pentsatu, espaziontzi bat bezala dela, hau, leku gutxi izango dezue, gertu egongo gara bata bestearetik. Bai, batzutan igual gertu egi. Batzutan gertu egi. Xabi, nik nahi dutu galdetu, ze modu zure hauntzak? Bida, hemen kaka da, Xabi. Egia da, bueno, bai, biak Ez bozue ertxo. jarraitzen, Xabinek itxen dituen bideoak, eta bizita baserrixan, eta dauzka hauntzak, eta etaratzen ditu pasiatzera txakurrakin batera. Orduan, da superbarri garrixa. Hola da, nere bizitza, hola da. Ez la verdad. Bai. Akerrak dira, Bueno, Bai, bakerrak. ni akerzalea naiz. Bi akertxo dira, bai. Bi aker eta txakurrekin batera egiten dira. Baina, bueno, hori beste kontu bada. Ekarriko nituzke gustora, baina etzen plana, Izango zen superbarri garrixa de repente, ben, no? Igual prestatuko dut ikuskizun bat nire akerrekin, ez? Ojalá. Bueno, iritsiko da hori. Zure motxilarekin ipixka geratu naiz, zur eta lur. Zeba. Ze, ez dakit nola sartu dituzun gauza guzti horiek, zure motxilan. Zenbat litroko motxila zen? 50. 50 litroko motxila. Bai, enzilotzia emateu ezatia, baina erropa asko ekarri dut, gero ez dakit erabilikoten dana. Baina, bai, danak abidu jat, de hecho, niriak ez dien gauzako bai ekarri ditut, orduan. Lagunen gauzak ere? Bueno, buelta hobian itxun gauzak. Nik esan dizut, behintzat maiak jarri dituzu, motxak. Bai, zuek praka motzak. Badazpada, ikusi nuen praka motzak hartu zituela. Jende pila bat, nire praka igualekin, baina luzian, jende de bien, ez nire kasua. Eta bere belarritakoak ere, Eskerrik asko, trending topic bihurtu dira. Tailerrera etortziarren, Hori ere oso aipatuko jatorrak dugu. danak. Nahi bozue bihar egongo dia, porque ondio gaur ez dare prest, baina bihar egongo dia hemen, así que bihar galko dituzue jaso. Hombre, horren inguruan galdetu behar nizu, baina nola nabari den zu podcastera zehala, Pues zurekin ikasi neban, Bai, nerekin zer ikasi zenun. tontuan haitxe. Ba, hori da. Eta ze ondo, Ze ondo ite genuen tontuarena, eta itxen dugun. Eta egiten dugu, bai. Da superfuertia, en si. Berak esan dit, ez tala bakarrik etorri parrandara eta ondo pasatzera kontzertuak ematera, zure belarritakoak trending topic dira, baina eske atzo, hementxe, tailerra eman zenuen. Bai, Bitxigintza, tailerra. bai, gaztetxian, bitxegintza eta hierra pila bat jende etorri izan, ni neban, como flipatzen maksimuan, ez neban ni epalo esperen beste jende, ze ez du, osea, iaz bebai eman neban, batera jotzean bebai, eta da, como flipantia, eta eskertu dut pila bat, baina, pentsatzegat flipantia nola, hainbeste jendek, erabiltzen ditxun, belarritxako estilo hori, eta super eskertu eta bebai. Aizu txalo bero bat, Belartako guztiak eramaten dituztenak. Oso ondo, Andrea. Forge izan girls. Eta ze gehiago egingo duzu, egun hauetan? Juergi hauetan, geixau. Geixau. Geixau, atzo. Ze, nezeserrak ere, 50 litroko nezeserra izango zen. Ez. Importante, lizipainak hartu zenituen, Ez dut hartu bergaitxik daukata hotza holan. baina ekarri dituzu, ikusi nuen. Bai. Zer gehiago, botikina, Ekarri bai propoleo, propoleo, eta tapoiak, ze jendiak zurrunkasko itxen dau, gauzat, kanpin denetan egon zatenok, mesez, aldugu komentau zenbat zurrunka itxen daben jendiak. gehiagin. Osea, es muy fuerte. Bai? Bai. Bueno, eta... Norbaitek hola izan du esperientzia txarri gaur gauean, zurrunkekin, bai, egia da. Bai, bakit baiet. Agian megafonitik jarrita zauden, girotzeko edola, ez dakit. Ainar, Bueno, eske bai, igual jendiak itxen dau zurrunka, ez entzuteko ondokuak narrutan. narrua jotzen da hemen, Hombre, flipas. bai? Bai. Neri kontatu duzte baiet. Gure garaian, Hori bez. Egisa da lehen komentatu dela lagun batekin, eta pixkatzuen kontrara oso hetero gutxi darela. hetero gutxi dago hemen? Hori komentatu da uste. Zuek zer.
Confirmamos o desmentimos. Eta nik etxera jun behar nuela gaur. Ba, igual ez. Gure kanpin dendan lekua dago. Ez, eske kanpinean bizkarrakin eta... Baina, eszenatoki haue hemen egongo da. Nik maila eramango dut, jartzen garan kanpoan, eta abertze pasatzen da. Berriketan, komentatzen. Hori da Izango zen ona, maravillosoa. Pipa batzuk hartu eta hor badaukagula benetako podcasta. Bai. Aizu, Igual aizu. no. Jaialdietan pipa jaten jartzea ez da txarra, Nire ustez, akanpalekuko sarreran, hau izango zen, maravillosoa. Atzoko gaua hauen kontzertuean egon zinen, Bai, eta super zerekin geratzen zara atzoko egunetik? Maruxakekin. Maruxak. Las marusas nos gustan. Bai? Hombre, lo Ez más. que hor ere musika aldetik ez dakit, nik uste dut evoluzio bat egon Egia dela. da, esan biotela hor darela las burutiks, eta atzo zinuten jo, zuek. Unas majas, baina, xai. Eta zergatik ez zuten jo. Ba, galdetu ere. Bueno, eskertzen da baita ere, Maruxak, pixkat denetik dago, Bai. egitarauan, Eta gaurko gaba, gaurko gauak, promete. ari, Bida, nik lehen aipatu dut Itxasondo. Itxasondo 2004, 22 urte pasatu dira. Lehenengo gauan jo zuten Kautak, Lor, me encanta kauta, ya ez da existitzen. Claro. Igual zuek ez dakizu ez Esa berba, Kauta, Lor, Betagarri eta Parabellum. Eta neskak, Neskak ez zeuden ziren, sorpresa. publikoan. Hori. Horregatik, Lehen lerroan. bigarren gauan, Fermin Muguruza, Zutagar eta Sociedad Alkolika. Hori gau potentea, Bai, Pitofest. bai, eta zuk zein zinun? Eta hirugarren gauan, Xabin Maiau da super inestablea. esan dizut, establea. Inestable. Ez, estable. Internazionalki banda basoti, Ah, bale, majas. Ofunkillo, Zeintzu dira horrek. Berri Txarrak, eta emakume bat abesten, Kokein! Txalo bero bat, Kokein goa abeslariaren zat. Gainera, jarraitzen duen gutxietako bat, hori ere esan behar da. Baina, bueno, baintza pozinago ezagutzen dituzulako. Bai, claro, zela ez. Gaur egun ezingo litzateke igual bere egin gazte topagune bat egin. Bueno, eski gaztiak be... Bueno, a ber, esan duzu ni gaztia nahi zela, ja, nahi zain gaztia, Nola ez ez? Noiz izan nintzen bekadun, Ba, COVID aurretik, pre-COVID, pre-COVID. bari. Gaztea, Bai, justo, gaztean. Gaztea. Eta bida orain, hemen naiz irratian. Biok kanpineko mahai batean jarrita, gutxik esango super lukete. surrealista. Ondo zabizte pasatzen? Bai, zarete oso pozik. Ez da oso pozik. Podcastari buruz hitz egingo dugu baita. Bai, Ze karo, nik ekarri dut nire podcasta, baina Andreak eta Andonik dute euren podcasta, goiena. Zartadia. Zartadia. Ondo doa, nola salduko zenuke Zartadia podcasta? Kotilleuak eta oso seriotasun gutxi, la verdad. Bueno, oin justo bukatu dugu lehenengo denboraldixa, oso majoaka, berbasko itxen dugu, da como entzuteko, osea, imagina, fregabio zu kaldea, ba, entzuten dozu, Zartadia, jo que se. Zare derrezaka, Zartadia. Egisa da, gero behar nereko herriakoak, de repente dia super kirolarixak, eta korrikan, en plan, korrika itxera noia. Bueno, ba, jartzen podcasta eta ez da podcast bat korrika itxeko. Osea, da como, ni palo. Ez, kirolerako ez. Bueno, kirolerako depende, crossfita itzen da jendia, Ai, jende crossfita rarua ez. da, baina... Hemen crossfita egiten duzu ez? Ez. Gazte topagune etortzen da jendak ez du. Montajiak, itzen du montajiak. Orduan... Ez ze gertatu da baita ere, ze evoluzio izan du giza gorputzak, gazteen gorputzak, gure garaitik gaur egunera. Gauza bat, nik errespetatzen dut pila bat jendia, bueno, edo igual esan beste, baina jende hori geratzen dana bakarrik kirola itxeko, osea, gauza bat. Zergatik? Alza irten poeteatzera be bai, ez ahil bihar. Ja. Aldotu lehertu ez gustatzi alkohola, baina, bueno, poeteua ondo dago. Baita ere, neurrian dena ondo dago, baina bai egia da muskulaturak ere irabazi egin duela 20 urte hauetan. Ja, jendia da kurrazan bat. Bai. Ez da bai. gure kasua, Ez. por lo que sea. Ez, por lo que sea, poteoa gehiago gustatzen zaizu. Ez? Zaigu. Bueno, ez dakit zuri gertatu zaizun. Niri esan izan didate, joder, beste podcast bat. Bai, beste podcast bat eta gainera euskeraz. Eta uste dut hori dala ona, no? Egotia podcast asko, euskeraz, eta euskaldunak. Porque hori da igual diferentzia.
Eta, bai, beste podcast bat. Osea, uste dut guri berezgarri itzen gaitxuna eta jendia asko, baina asko kejau dana, dala gala oso bergarakuak, pues eske baga, si somos. Oso bergarakoak. Oso bergarakuak, bai, baina oso. Herrikoak. Bai, eta, bueno, entzolakoak igual be bai pixkat, Haizu, agian, gonbiatuko zaitugu gure podcastera. Vale, aldugu egin, venga. De hecho, Eta guzuena, jo. claro. Vale. De hecho, ikusten duzu hemen, Maria Blanco, persona hori, bergaran dago erreoldauta ja. Aldugu espatu. Bai, Maria Blanco gaur ez da usartu ona etortzera, hain justu horregatik, igual, bea, zestoarra da, bergaran bizi da, baina berak esaten du, Igual lotzia zeukan. bera dela Bergarako arnasgunea. Ez, osea, ez da. Baina nahi dago izan, osea, integrau da superre ondo, Osea, gaztetxean mundu guztiak ezagutzen dutza, como ya da beste baka gixau. Hombre, isilik ez da egoten, orduan lagunak egingo ditu. Gu horrek. ez. Lagunak egingo ditu. Bai, oso magia da. La verdad, oso eskertutan gari, osea, maja. Maja, pertsona ona. Bai, Itzein niteu, baino pertsona ona. gu bezala. Bai, ni zurekin oso ados nago, eta gainera hori esan behar nuen, ez? Esaten dutenean, beste podcast bat. Bueno, lasai. Ez que- Okerragoa izango zen ez egotea, Eta ez? uste dut, desberdintasuna dagoela podcast eta bideopodcast. Bideopodcasta da ikustekoa guri aldo zuentzun ikusi gabe. Eta gombidatzen zaitxuet ikustera, 7 denboraldi, jende super jatorra gombidaua. Eta hori, aldo zuentzun goienan eta beste plataformetan. Eta plataforma guztietan, ez dakit nola esaten den ondo. Bai, plataforma guztietan. Bueno, plataforma hau pixkat mugitzen ari da. Ah, claro. Andrea, Oin bai, igual lagunduko diazu jasotzen. ez zela jasotzen da. A ber, nola jasoko zen nuken, venga, a ber. Ez nema jasotzen. A ber, jaso. Ondo. Ez. Jak, eta 10 segundutan, jaun Andreok, ya está, 2 seconds. Toma. Decathlon, flipa. Aber kanpin dendako lako azkar jasotze itxu. Hori beste galdera bat egin nahi nizuena. Gure garaian ja Decathloneko 2 secondsa existitze zen. Ni gogoratzen du Ai. Lezaiako San Ferminetan hartu, bota eta ja poteatzera Gauza joatea. bat, zelako negozioa, segaitxik guk ez dugu lako zeu zerrasmatu. Zergatik ez du evoluzionatu horrek? Bueno, atera oso arraskarra ateratzen da, baina jaso. Hori egia, jasotzeko ingenieritza bat ikasi behar da. Hau erresagoa da. Andrea. Ama hemen asko zobeto, Bai, hemen ja De gaude. señora bien. Bai. Agurtu egin behar nuen Andrea, baina gero pentsatu dut agian ondo egon litzatekela mantentze hemen Ke urrengo... pesada, zema behar baitxoten. Bai, baina gustatzen zait. Andrea, ondo gaude. Beste gonbidatu bat ekarri behar dugulako, berriz, lehen erdi gazte erdi zarrak izan ditugu, gero benetako gazte bat etorri zaigu, orain benetako zar bat ekarriko dugu. Bera, 84tik jota fuego. Topagune, gazte topagune, segi jarrai berdin dio. Bera beti hemen egonda. Voluntario, lanean, parrandan, denetik egin du berak. Eta gaur, gonbidatu nahi izan dugu, noski, ez delako besterik geratzen. Igual, maixa jaso ingo, una. Maia kenduko diogu gero. Prest dago, txalo bero batekin jasoko dugu, Garikoitz Ximenez. Gauza bat, igual konfundidu izan, igual kilometrotan. Altxa Garikoitz, mesedez. Igual Ja, kilometrotara ezin izan du, jarriko nizuke mai hori, baina ez. Venga, puf bat. Ez, berak arazoak izaten ditu esertzeko batzutan. Gauza bat, kilometrotako outfit hau, Bai, hori da, altxa Garikoitz pixka bat. Bueno, nahi bat imadezu eseita, baina ez, torri. Pixkat bere outfita, Andrea, komentatuko Apa, genuke. txaldeon. zuek. Apa, Garikoitz. Kilometrotako outfita da, bai edo ez. Garikoitz, lehenengo, lasai, nahi dugu pixkat zure outfita komentatu. Andrea, goiti bera, zer? Nire ingurukoak ulertuko dabe da, txara. Osea, Zer? ez que, dago bergarako persona bat dala zure iguala momentu honetan. No jodas. Bai, igual gero argazki bat elkarrekin aldozu batera. Venga. Baina outfita da super kilometroak. Bai, 2000 garren Falda amarkakoa. jatzu, ikurriña fermauta, peio erreparatzen gaitxik.
Peio repara. Peio reparaz ez dakit pa, ez? Denbora guztian peio repara, Gizona. Ez daukazu firmatuta, ezta? Ez. Baina ikurriña nahiko garbia dago, ez dakit zenbat topagune bizi izan ditu honek. Ez, berritu dut aurten, Aurten berritu Gutxi dut. bilitxakua. Aurten berritu dut. Hau, egia da, asko eramaten zela, ja, 80. hamarkadan. Hori, saltzen dozu pinte den, eta forra bitzen zai. Bai, Igual 50 euro, Bai, baduzu kontua. Buelta eman, mesedez. Altus motxila bat, noski, ezin falta. Ez dakit zenbat litrotakoa izango den hau. Eta, atentzioa ditu digu kamisetak, Andrea. Importantiena da erakutsi kamisetia. Osea, super ikonik. Zenbat gaztetxe edo herrikotan dago hori pintauta paretetan? Zenbatetan, geratzen da, bai. Altsasun, badakit baiet. Eta etxarri. Bera da vintage, txalo bero bat, Vintage. garikoitzi. Eseri, mesedez, garikoitz. Nahi baduzu kendu motxila eroso egoteko edo? Ez, lasai. Zakua ere, buah. Ez que gero gelditzen naiz topagunean. Ez dakit zertzen zaiagoa biltzen, Andrea? Baina, Maia, ketxua edo zakua hemen sartzea gero, Maixa. Baina gauza bat, Efektu espezialak. Bufa ere puskatu Igual du. ez da konturatu, baina ez da kanpalekutik pasau. Ze ikusi zapatiak zelako garbi. Ez que atzo izan nuen lana. Furgeziaz. Atzo izan nuen lana, eta gaur da lehenengo guna. Ekarri du baita ere motxila. Bai. Jarri pizka bat urrutiago mikroa, Ah, vale. Bai, lasai. Horrela. Eta zekartzen dozu motxilan, inboxin. Unboxing. Garikoitz, lasai. Ondo zaude? Urduri. Normala da. Ekarri zaitu gona, hain justu ere, zarelako bakarra ja, hemen, hasieratik dagoena. Uste du baiet. Nire lehenengo topagune izan zen etxarri aranatzen. Bai. 1994. Amalau, bai. Hori topaguniak itxezien, Bai, 12.000 pertsona joan ginen. Zuegon zinen. 94an, 9 urte ditun, Andrea. Nik 0. Zuk zenbat urte dituzu, barkatu? Nik 47. 47 urte. 47. Ni baino hogei xau. Eta Hogei nire gehiago. zarra ba naiz. Oraindik ez. Eta, Garikoitz, denetara? Osea, ez duzu inoiz kale egin? Bai, 2008an, horrela ongi. Bai, oso ondo. 2008an Lezon eta 2010an Durangon. Zan nituen bi seme independentista. Semeak. Eta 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 zera ez gehiago nintzen joan. gustatzen gatzuna topagunietatik. Jendea, lokatza, komunak. Komunak? Komunak baita ere. Komunak? Claro, nik egin ditut komun txandak. Oso Hori da oso duinak. ohikoa EHZ-tan, ez dakit egon esaten, baina ohikoa da. Bai. Bai, ez dakit nola ditzen da, baina txanda bat dauke komuna garbitzeko. Komun txanda. Claro, komun txanda. Bai. Zuk lehen aditu gara gauza askotaz hitz egiten, pixkat lehengo garaiak eta gaur egungoak. Zuk dena Bai. bizi izan duzula, zuk nabaritu duzu evoluzio hori 94tik 2026ra. Hori jendian outfitak eta olakuak. Hombre, bai, galdu dira, bueno, merrelak ez dira galdu, Salomonak ez da ere, Salomonak berriak hortze Berrixak. garbi. marradun kamisetak, marradun maiak ez dira galdu ez da ere, momentu. Bueno. Hori da, baina marradun gauzak dia importantiak ze kilometrotako, osea, zuek jakingo zu, zuen herriesetan kilometroakin izan dienian, dendetan beti saldu izan da marradunetako gauzak. Beti. Oriokoan zentzua zeukan pixkat arrantzale ikutogatik, baina bestetan, ez. Bai. Hori da, bida. Begira, marraduna. Marradona, bai. Hala ere, leopardo asko ikusten dut nik ere, Leopardoa bai aldatu dela. Ojo hor siesta botatzen ari dana, ilezko leopardoa. Ez que kaskagorrikuak dare siestan. Cuidao. Baina Horko leopardoa kuadria, daukagu. Kaskagorri, haupa kaskagorri. Bai, gazte independentistak. Hor, leopardorik ikusten zen etxarriaren atzen? Ez, punki batzuk, Iñigito txapelpunk joaten zen Iñigito. leopardoarekin, baina besteak ez. Eta Iñigito guain dago, umentzako abestiak egiten, Hori da, Ze nola aldatzen diren gauzak, Eta liburuak, eta superfurtia. liburu oso politak umentzako, bai. Zuk musikaria zara, edo, bueno, ez dakit zertan egiten duzun lan, Garikoitz? Unboxina, ez. Eh? Unboxina ez dut egin behar, ez? Motxilan? Unboxina, Bai, Bai. Indosu Erakutsi motxila- dugu, edo komentatu dugu Andrearen motxila. Indozu motxilan ere listiakin. A ber, Ez, zuek ni baino gauza gaixo ekarri ditzu persona ziena da. tiritak jartzeko. Dago horre osasun arreta. Bale. Tiritak ez, hau Nik espa ekartzen trapoa. dut. Bueno, hori... Pastillak, Pastillak ze pastilla? ibuprofenoak, paracetamolak, almaxak, maskarilla baita ere, por si acaso, Bai, ez, lehen aipatu dugu jendea dutxatzen ez bada, eta bar.
Musukoa. Batzeko edo ipurdia garbitzeko baita ere, balio du, Purdia maskarilla. garbitzeko Antonio ez dakit, garikoitz. Gero, toallitak, Umiai laportutakoak. hori da, ume kendutakoak. Kontuz, toallita hauekin, Komunetik eta gero ez bota. Ez ditu bota zer, eta hemengo favorez, komunetan favorez. gutxi aukese atazkan zuek. Baby Lindo, Baby Lindo markakoa dauzka, Baby Ojo. lindo. Toallitas húmedas, since Pioa, 1995. Desodorantea, Hori da Axe, edo. Axe, Label men. Da iparraldekoa, nik bakarrik iparraldekoa erabitze dut. Hemen gauza gehiago, Kolpatuta. Ventolina, por si acaso. Ja, eske gauza bat, jendeak kirol asko itxen daue, kanpindendak montatzea izan zen todo un show. Eta, gehiago? Erropiek hartzen dozu, hori bada sorpresia. Arropa baita ere. Eta boligrafo bat, porque sí. Cagando Blandoren kamiseta bat, nire garaiko punki talde bat. Cagando blando. Cagando Blando, Toalla. toallita. Uy, toalla, toallita ez. Ez da edozein toalla, Ojo. Esta no. Laburuz zelako politxa, betetako no? toalla bat. Eta jartzen du lagun baten izena, Antonio. Ahí va, lapurtu diozu Antonio izeneko bati, Superpolitxa da, me encanta. Oso Laguna. polita, Andrea? Laguna. Detaile guztiak hemen, Bai, bai, bai. Horrik Etxigintza. enbatza balioko zeban, hola bordauta. Eta gero loiteko arropa. Bale, gauza Zor bat, bat, inbiot zor. experimento sozial bat. Zenbat jendek ekarri dau pijamia, mesedez altzau eskua. Eta, bale, pijamia ekarri ez dozuenok, zela koño itxo zuelo. Aurreko eguneko arropiakin balin bada, ja me joderia. Bueno, normalean hau, kapazidadea behartzuen, gero kanpindendara joan, kanpindendan txusekon sorta sartu, aldatzen hasi, kasi hobea zen, zuzenean erroparekin, Andrea. Ni palo, osea, zuek hori da una guarrada. Zu hurrengo egunean dutxatuko zara, edo errekara sartu. dutxatzen Zer baza gehiago, bai. Garikoitz? Orain eramate du kargadorea, lehen ez, baina orain bai. Fuerte, Kargadorea. Kargadore bat. De carga rápida. Ez, Nola funtzionatzen du kargatzaile egune horrek? Hau da, ezakit. tike bat ematen dizute gero edo nola? Nik ez dut eruan ondio, baina, porque naiz una baga, osea, niri ez deitu gaur eta bihar bez. Baina, eramaten dozu berez, eta mateotzu etiket bat, eta hori gorden biozu gero hartzeko zure mobila edo kargadore portatia eta holakoak. Buah, txabal. Que fuerte, Buah, de repente. Nola datu diren gauza. Buah, Eta chaval. zuek, dago hemen, wifi-xa doainik izarko mei esker. Zer? Wifi-xa, ulertu. dagoela wifi-xa. Wifia dago? Claro, es que wifia. edukixa sortzeko Wifi-xa. biozu wifi-xa. Wifia. Egia da, bai. Baina, pentsatu duzu, Andrea, egun hauetan bideoren bat egitea, edo edukia Bai. sortzen ari zara? Bai, bloga nago itxen, de hecho, hor dago nagore grabatzen utxe, bueno, utxe ez, baina bloga itxeko eta gero, hau gomendatzen dut beti itxia herrika, gu adibidez gabizitzen bergaran, gure blog interno bat ikusteko gero lagunekin izateko como jaja, que divertido, dano batera. Itxoin, mesedez, ojo, neska hauek ekarri duten inventoa. Hori hemen Util dago, neska, Xabin, horratzian dare. Hoietako gurpilak ere badaude, esertzeko? Claro, beti Buah, egon dia, chaval. naiz gunean. Reziklatuta. Beti ez dira, noiek, Bueno, azkenengo 4 urteetan bai. Txabal. Buah, nerea. Zuk hori jakingo zenun. Ni bai. Ja. Aspaldi. Flipa. Esan Zure behar dizu, garaian- blogerako elkarrezketa bat Garikoitzi ondo egongo litzatela. Bai, atzo nahi notzan inotegiri, baina ez nintzen sartu. Otegi, oso laguna. Ez que galdetu behar notzan. Ze uste dozu jendeak edukisa sortzian inguruan euskeraz, eta pena bat, Hori otegik? Bai, gero zuri galdetuko txut, hasi gehun pentsatzen. Vale, venga, vale. Vale. Baina otegik erantzun zizun? Ez que ez nintzen sartu. Deitzen diot bestela, gero. Venga. Venga. Vale, super ondo. Oso laguna da. Hori eginda baita ere? Bai. Xabin, eta zuk ze uste dozu? Zer? Jendeak edukisa sortzian inguruan euskeraz, eta euskaldunak. Oso ondo, ni guain TikToken erabat nabil. Nereak Baina kertzei ez da- esker, ez da orduan, zu agertzen. gero eta gehiago ikusten ditut. Nik traola euskaldunak TikToken, eta hor nabil, ikusten. Bai. Asko. Zuri, eduki sortzaileak euskaldunak? Ongi, ez. Ez ditut ezagutzen. Gogoratzen duzu egin zutela bazkari bat, euskal eduki sortzaileek. Hori da, komentatu mundu guztiak genuela. eixen galdetzen Ia. da bena. Eta atzo danak, kontauko tileuak zuen artekoak. Ez da inorrinoken li hau, lagunaga, batzuk beste batzu baino gehiago. Eta bifa egon badago, ja gero bakoitzai galdetu. Zuen artean badagoela saltxa? Bai, Bai. Bueno, hori ere behar da, ez? hombre, Bueno, egunen batean kontatuko diguzu orduan. Bai. Garikoitz, beste zerbait erakusteko balduzu? Ez. Ez. Nik galdetu dizut lehen musika esperientziari buruz. Bai. Musikaria, zara?
Bai, Edo izan zara? ba hori da. Kontatu? Edo kantatu. Zer esaten dut orduan? Kontatu? Kontatu. Ba, bai, parte hartu genuen nire taldearekin, Marrubi taldea, 2002 urtean, Elorrion, lehiaketa batetan, eta jo genuen hor Zutagaz, Sociedad Alkoholika, Muguruza, Otegi, gu, guztiak. Marrubi taldea. Eta Marrubi. Ze estilotako musika jotzen duten? Pop rock. Pop rock. Pop rock. Euskal Herrian lehenengoak. Pop rock euskeraz, bai. Lehenengoak. Lehenengoak. Eta zergatik, gainbera etorri zen edo bertan bera geratu zen? Ez genuen arrakastarik izan. Baterez. Ordutik musika utzi duzu, jarraitzen duzu? Bueno, jotze dut nire etxean pixka bat, baina duela urte asko ez dudala jotzen, baina nire ametsa da topagune batetan jotzea edo abestia egitea edo... Jode, bai, kabera. Bai. Eta galdera bat, zela esplikauko zutzasun zure semiei, zer dan gazte topagune bat? Ostras, ze galdera ona nola nabaritzen dan, nire bekaduna izan zela. Andrea, Totalmente. Qué fuerte, Andrea. Ez que garikoitzek ditu semea, baina nik ez, orduan, klaro, sartu behar naiz paperean. Nota onak atera behar dituztela, eta orduan topagunera etorriko direla. Hori ez zure galdera, ez? Eta zenbat urteekin lagako zotzezun etortzen, ze. Gaur komentau dugu oso jende gaztia dagoela zuek, jatzue pentsatzen. Oso jende gaztia etorri dala. Oso, bereziki. Zuk zenbat urteekin lagako zotzezun etortzen? 15. 15? Eta zenbat diru emango zotzezun? 0. Eta orduan? Edan gabe. Xabin, zugun zinenian, 80... Ze 80. 80, ez dakiz emagarren urtean, zenbat diru erua zinun? Dirua? Ez dakit. Ze, hor, alzan txartelaken ordaindu? Txartelak ez ziren existitzen, Andrea. Libreta. Ez, genuen, ez ziren hemengo autotxoketako txartel txampon horiek, ziren tikeak, paperezkoak, aldatu behar zenituenak, eta gero papel horiekin ibili behar zinen bueltaka. Eta beti, badazpada gure garaian, 20 euro edo 50 euro hankazpian, badazpada, hori bai. Gero, zenbat gastatu genuen ez dakit. Claro, egunero joan da, gero guk hona genuenan etxera joatek ginela, lotara. Claro, 2 kilometrotara, lokatzak kendu eta hurrengo gunean garbi. Bai. Ke fuerte, eh? Ez dakit, Garikoitz, nik proposatzen dizut, nahi bali madezu, hemen naiz irratikoak daude, topaguneko jende pilo bat etorri da, nahi baduzu aprobetxatu zerbait abesteko, eta datorren topaguneko abestia izateko aukera. Ze pentsau jatzue topaguneko abestixa? Ze pentsau jatzue topaguneko abestixa? Ez dut entzun. Uste dut. Ez dut entzun. Al señor izan baiet. Quedabas mejor. Ja, ez dut entzun. Lasai, zuk proposamen bada daukazu? Nik proposamen badaukat. Venga. Bai. Bai, mese. Utziko jogu? Eta bideoklipa bai ingo. Bai. Venga. Bideoklipa nola? Venga, ba. Bueno, hori zukan. Kantua eta gero. A ver, jarriko dizugu mikro bat, zu lasai altxa. 47 urterekin, motel. Zerbait behar duzu gehiago, Garikoitz? Venga, gitarra bat. Gitarra? Zein? Hau? Xabin, zuk jo biozu. Nik? Nik? Nik dazkit 4 akorde bakarrik. Vale, hemendik, kablea. Garikoitz? Bueno, Andrea, gu izkutatuko gara pixka bazpare. Ez que oraindik ez dut ikasi letra, orduan irakurri behar dut, bale? Bueno, Abadiño, txalo bero bat, zuekin, Garikoitz Ximenez! Eskerrik asko aukeragatik, eskerrik asko antolakuntza, eskerrik asko naiz, eskerrik asko Inigo teknikaria, eta, bueno, urte asko darama jo gabe, beraz, pazientzarekin, bai? Aurrera, hau da topagunea aurrera bestia. Lau egon. Etxetik kanpo. Euskal Herria. Polita da, Pirian. Euria egiten du. Barra.
Gure baso eta kanpaleko. Gure estatzeko. Lau egun. Makarroiak afaltzeko. Bazkatzeko. Zazpi zortzi. Salimotxo. Lau egun detan. Daramazu, Euria barroraino. sartu zaizu. Lau egun idola. Daramazu, Urrekoak furgoan. diozu. Lau egun detan. Daramazu, Euria barroraino. sartu zaizu. Lau egun idola. Daramazu, Urrekoak furgoan. diozu. Azken jaialdea. Izan zen atortxu. Ez dute zer irakurtze, joder. Ez gara berriro joango. Kuadriarekin azkenean. Berriro joango zara. Aurten 30 urte, bete ditut. Ez naiz zarra izango. Azkena dela. Erabaki duzu. Baina furgoan. Egingo dut lo. Lau egun dela. Daramazu, Egia barroraino. sartu zaizu. Lau egun idola. Daramazu, Urrekoak furgoan. diozu. Lau egun dela. Daramazu, Euria barroraino. sartu zaizu. Lau egun idola. Daramazu, Urrekoak furgoan. diozu. Eskerrik asko. Hau Buena Garikoitz. topagunea. Garikoitz, Marrubi taldea, aurreko urterako, edozein jaietan, bautizoak, zaharretxe, berdin zaigu. Jo nahi dugu, eskerrik asko. Zuri, Ximenez. Zuri. Bueno, Garikoitz Ximenezekin bukatu dugu. Ja gauza gehiago izango dituzu egiteko, arratsaldeko 5 jotzear daude, siestakoak oraindik esnatzear. Besterik ez, eskerrik asko gerturatzeagatik. Jakin, gaur El Correo egunkarian artikulu bat atera dutela eta esaten zuen que el castellano tiene que estar más presente en la Gazte topagunea, Jakiteko zuek, hori ere argitaratu dutela gaur. Musika bizkatekin agurtuko gara, Andrea González, eskerrik asko, gurekin izateagatik, hiperbekaduna ja. Eskerrik asko eskabidean taldeari noski, Niko Leonardo, Imanol Olaue, gainontzeko guztiak. Antonio Ugarte, gurekin, eta gure musikari handiak, June Gabarain, eta Xabi Olano. Eskerrik asko, Abadiño, ondo pasa, kintxo portatu, eta gogoratu, hetero gutxi dagola.